Bueno, horreko programa obsoleto geratu zen eta hasi ginen bilatzen beste programa bat, ba, nahi genuen lainoan izatea programa eta baita software librekoa izatea, eta bueno, neskla aukera ona zen, hasi que horrekin hasi ginen. Gaur egun gure dokumentua partekatzeko eta kudeatzeko erabiltzen dugu eta baita kalendario bezala, baina bueno, bakigu askoz gauza gehiago ditula eta nahi dugu inkorporatzea baita bideodeiak eta proiektua kudeatzeko sistema sartzea be bai. Ba, beste programakin konparatuz azkenian programa hau askoz azkarragoa da. Gainera, segurtasun kopiak egiteko bebai aukera ematen dizu eta bueno, bebai programa zuri moldatzen da azkenian eta gu moldatu dugu gure bertsioak sortzeko aukera eta azkenian gu sortu aldugu bertsioak eta gorde nahi ditugunean. Eta beste aldetikan ba, bi edo lau edo pertsona batera lan egiteko aukera bebai ematen dizu, guretzako bebai garrantzitsua sana, eta beste dispositibo ezberdinetan lan egiteko aukera bebai guretzako garrantzitsua da. Bueno, ba, esperientzia momentuz oso nahi izaten ari da, ba, gu gutxinaka hasiea azkenian kalitate departamentuakin hasiea lan egiten eta beraiea guztiz erabiltzen dute programa, baina bueno, produkzioa eta komertzial taldeakin hasten ari gea orain eta bueno, ba, ber nola doan, baina nik uste dut oso ona izango dela ba, enpresa maila guztian ja ondo dagoanean eta momentuz esperientzia oso ona.